peña. Eske nahi nuen etorri inkognitoz. Ez da nabaritzen nor naizen, ez da? Ezagutzen hauzue? Nor naiz? Ziri zure legelako baten izan izango naiz ni ba. Nor naiz ni? Ze pantxika eta ze pantxika? Pantxika joaten da berdez, akaso? Pantxika daka alako txano bat? Payaso! Alako betaurreko batzuk ditu pantxikak, akaso? Payaso! Payaso! Payaso zure lengusina. Orduan ezagutu nauzue, orduan egin beharko dunik aurkezlearena berriro, alezta? Baina lagunduko didazue? Hau beteta dago, dago pixka bat, igual gartzen eriz pixka bat rollo urduri, Ez pentsa. Bueno, baina, azteko, lehenengo eta bin behar dugu pixka bat, bale, gu ere publiko bezala prestatu gure burua. Ados? Hemen argi pixka bat ez dago, ez da ezer gertatzen orain, porque orain lan behar dugu denok. Bale, hemen, danok. Everybody. Hop, hop. Argia, hemen, hop. Maravilla, txalo bero bat. No, demora guztian. Hop! Hop, argia! Vale. Utzi hola, venga! Raúl! Piztu! Ez da jaingoikoa, bale? Nu ez dios. Da teknikari bat. Bale? Eta ni ez naiz ere badazkadala ere potereak. Ez ezer. Bale, nik ez dut inorik usten, baina, bueno, imaginatzen ditut. Ongi zaudete? Badakizu eze movida den hau, ezta? Heldu dira gazteak, heldu dira, incluso igual aur batzuk ere bai, baina batez ere gazteak. Bale? Ez que esaten badiego aurrak. Zer dira hauek gazteak. Hauek zigarren mailan, motxila eramaten dute hemen, eta institutora joango dira, uda bat pasako da, eta ez dakiz zer gertatzen zaien gorputzetan, motxila jetxiko dela onaino. Hori gertatzen da, ez dakigu, ikusiko duzue, datorren urtean, eunatera edo ez dakit nora joango zareten, eta apatean, motxila, hemen. Orain arte, hemen, ongi jarrita, bizkarrerako oberena, eta datorren urtean, hasiko dira. Noiz hasten da, irailan? Institutua? Pues motxila, onaino, ikusiko duzue. Osa, ez da gauza bat, eske badakit, gertatuko da. Bueno, orduan, barkatu, orain txezoazte, Maravilla. Baina lehenengo prestatu bartizuet publikoa. Ze publikoa behar du jakin zer egin behar duen. Bale, orduan. Oiukatu behar badugu, por lo que sea. Bale, ingo dugu ahotsa berotu. Bale, norbaitek ez badu euskara ulertzen, egin behar du Vicente bezala, como Vicente, lo que haga la gente. Bale? Osa, if you don't understand Basque, euskara, vale? You do it lo que haga Vicente. O sea, no Vicente. Hau da, a ver, altxatu eskua euskara ulertzen duzuenok, favorez. Madre mía, cómo está el perkabal. Baina zerbait jakingo duzue besteok, no? Un kaixo egunon, zerbait. No, pues barkatu, sentitzen du, behitxu behar diazue pixka batzera, erakutsi behar diet euskara. Momentu bat da, vale? A ver, denok elkarrekin. Kaixo egunon. Arratsaldea denez, kaixo arratsaldeon. Y las que no entendéis euskera, hacerlo de Vicente. O sea, no me hagas bajar, No me hagas bajar. Banoa, orain musikarekin. Kaixo egunon. Zer moduz zaude. Ni oso ongi. Eta zu? Zuek ere berdin, ez da? Maravilla. Pues ya está, euskara badakizue. Vale? Ya está, que ya sabéis euskera. Orain konprobatu behar duzu, Ya veréis, mira. ¿Ves? ¿Ikusten? Si es que, denetan, o sea, desde luego, o sea, euskaltegian erekin... Arkatu. Anistasuna! Berdintasuna! Eta zaintza, bale? Eta zaintza. Vale, bueno, listo, ahotsa listo.
Orain ikasi behar dugu txalotzen. A ver, segundo bat. Zuri zer... Claro, es que... Ya saizu... A ver, zu bakarrik. Zu bakarrik. Eman. Bale, baietz, uste nuen izorratuta zegoela. Barkatu. Funtzionatzen du, maravilla. Danak batera, 1, 2, 3. Maravilla. Orain, nahi bauzue bota alduzue txaloekin un... Osa, ingo dugu bere iztuta, lehenengo... Gualateratzen zait niri pixka txakurra ezala, baina ez da hori, da? Porque txakurre gainera euskaraz egiten dute zaun. Bale? Ez, zaun. Bale? Orduan, txaloak eta Bale. Eta orain ja bukatzeko eta orain txedatoz, lehenengoak eta oberenak, ez, barkatu. A ber, orain datoz nire auzokoak. Eta egin behar dut disimulatu ez direla nire favoritoak. Bale, egin behar dut disimulatu. Orduan ezein nabaritu behar. Baina mesedez, egingo dugu txalo, eta pixka bat un poco de fantasia, hola. Fantasia pixka bat, favorez. 1, 2, 3. Listo, hauek listo prest daude. Bale, orduan atera behar dut orain gidoia. Bakit nortzuk datozen zergatik, nire auzokoak direlako, eta zergatik nire favoritoak direlako. Broma da, ez dira nire favoritoak, bai. Osea, esan nahi dut, bai dira, esan nahi dut, ez esango dizuen nire motxilika, ez dut jarri zuek ni ez ezagutzeko motxilika, baina orain ja, ezagutu nauzuenez, betaurrekoekin o betaurrekorik gabe? Maravilla. Hau, hola, karpetika berde, osea, ez ba naiz ni kuki, ez dakit nor izango den kuki. Osea, ez ba naiz ni munduko kukiena, osea, barkatu, baina... Bale, aurten idatzi dut nire letrekin. Ze badakizue daukadala presbizia, dala adinarekin gertatzen zaizun gauza bat, ja gertatuko zaizue. Nire kolorikoekin, dira nire izena rosas, nana? Maravilla. Listo. Pues hasiko naiz rollo aurkezle, bale? Jaun Andreok eta ezbitarrok, hemen gure ez dakizen bat garren gala den? Ze aurkezle, zema garren gala da? Laugarrena? Laugarrena, ez gehiago ez gutxiago. Laugarren gala, bale? Eta egin mango diogu paso lehenengo, Bernard Etxepareko LH6, dala nik uste dut botika baten izena, LH6, heldu dira 27, Raul, 27, hemen ez dira sartzen 27, Ja esati izut. Orduan, eingo diegu lehenengo eta behin. Barkatu, hau aurrera. Txalo bero bat, hasiko dira sartzen, Raul, 3 mikrofono. Osa, ez utzi penunbran hauek, bale? Osa, hauek ez utzi penunbran. Bale? Bale, maravilla. Ya está, oraintxe. Egin txalo zapararra darik haundiena hauentzat, venga. Poza ematen digu euskal antzokiak, hasiera
batzuk esango ditugu. Ea asmatzen dituzuen. Ze pertsonai mitologikoa da? Gure pertsona honek aurpegi zatarra, baina beste aldetik badauka indarra. Txantreako kaletan handia baldarra, ea asmatzen duzun, ai, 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 du begi bakarra. Errekatik igeria ateanekin, laranja eta urrezko orraziarekin, engainatzen gaituzte haren kantuekin, itxasoan ikusi, ai, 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 kontuz beraiekin. Aurkituko zenuke basoren batean, pauso handiak entzun dira bat-batean. Lasai joaten data ustean bakean, gizona desagertu, ai, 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 zuhaitzen artean. Beltza eta polita bizira mendian, adar luze zorrotzak ditu bekokian. Gauez ateratzen da akelar erdian, eman nahi aldiozu, ai, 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 musua ipurdian. Bukatzen joateko ipuin batzuk abestuko ditugu. Ea asmatzen dituzuen ze ipuin diren. Ipuineko pertsonak askotan gezurra, gezurtzen duenean handitu zudurra, larai, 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 handitu zudurra. Bai! Ladriluz makiltxoak, lastozko etxetxoak, lurrera botatzeko prest dago txoa, larai, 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 prest dago txoa. Printzesarekin egon da berezira, lanpara ukitzean egiten distira, larai, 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 egiten distira. Bukatu da saioa, hau izan da dena, eskaini dizuegu geneukan onena. Hurrengo taldeentzat guztia prest dago, ta bertsoak datorren urtean gehiago. Listo. Vale. Orain ni naiz ere eskat regidora, vale? Bat. Pole dance. Bi. Eta? Oso ongi erakuste dizuete eskolan. Maravilloso. Vale, ba, hirugarrena. Vale, Raúl,
konprobatu behar dugu fokoak non dauden fokoak. Bale? Listo! Raúl, toki guztietatik daude fokoak. Oso lan hona egin duzu, txalobero bat, Raúl. Ai, hemen daukat lentilla bat. Ez nago ginatzen, ez nago... Ez dut zuekin ligatu nahi, Da... Ai, egia da hau, Bueno, listo. Raúl! Konprobatu behar dut! Argi lila ez. Argi ultra lila ez. Argi ultra... A ber? Ze ikusten zait? Bakarri borobila galazta? Eta hau, ez da? Hemendik dago, begira, hemendik non daude hurrengoak? Nik ez zaituztet ikusten ze galdu dut lentilla bat, o ezakit odolestu zait, o zerbait, baina begira non dagoen argi morea? Begira, hemen bai, hemen, ere bai ez da? Hemen? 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 Onaino? Onaino? Ez da? Bale, orduan. Atzeraino? Ez. Aurreraino? Ez. Eskuina ezkerra? Zein da eskuina? Hau edo hau? Hau? Hau da eskuina? Gogoratu dislexikoa naizela, bale? Onaino? Ez. Madre mía. Onaino? Maravilla. Bale. Hemendik, bale? Aterako zarete hasieratik argi honekin? Irakasle? Endut zuekin ligatu nahi, bale? Da. Txiko, ze ongi ikusten den horrela. Bueno, orain heldu dira Gloria Larraintzar eskolakoak. Gloria Larraintzar da Patxi Larraintzaren arreba. A ber, hori da, nik egin dudan suposizio bat, Patxi Larraintzarrek baldin badu eskola bat, zergatik Gloriak ez. Esan idut, ez? Gloria Larraintzarrek izan dezake eskola bat, Patxi Larraintzarrek duen bezala, gertatzen dena da, bestea dela, hau dela Zubirikoa, hau dela ere nire eskola favorito bat, asko maite ditu dalako, ezautze ditut duela urtepia bat, eta pizka nire favoritoak dira, orduan, txalo zaparrada fuerte bat eman mesedez. Antolatu zuen burua, favorez, antolatu zuen burua pizkatean. Nik lehenengo aurkezten dut eta gero zuek txaloak, zen ez zuek txaloten bora guztian, zer? Ez dute ulertuko haientzat dela, bale, orduan, egingo dugu, egin behar dut zerbait honekin, 5 minutiko egongo zarete, nik aldatu behar dut lentilla hau, bale? 5 minutiko minimo, ezta? Hasten zarete hasieratik argi honekin, ezta? Ez. Lehenengo jartzen da, bertso bat, Raúl. Honek ere ikasi barko du euskara. Oseak, igual argi normala, eta gero, bertsoa eta gero, aterako dira, eta orduan behar dute, argi ultra lila. No, ultra morea. Ultra violeta. Ultra violeta. Ez dute zer ikusten, Raúl? Vale, orduan orain heldu dira. Hemen bai dagoela rezeta guztia. LH3, LH4 eta LH5 ez. Ez dirte. Osa, no, porque, a ver, zesan behar dut bakarrik etorri direnak. Ez ditugu oipatu behar etorri ez direnak. Vale. Orduan, zuekin, guztiokin, Gloria Larraintzar eskolatik, txalo bero bat
Gure lagunei! Lore Larraintzaretik gatoz antzokira, oso gita poziko oltza erdira. Hemen euskaraz berriz, bertsoak kantari, bihotzak ta musuak Euskal Herriari. Gure herri txikitan, euskaraz kalean, usaiatuko gara lagunen taldean. Ta eskolan euskaraz egiten badugu, sari handi polita edukiko dugu. Euskararen aldean guztiok batera, ta guk egiten dugu bidean aurrera. Euskaraz hitz egiten Nafarro osoan, Euskal Herritik zehar euskara oan. Zubiritik gatoz, konplexurik gabe, garen azarro eta euskararen alde. Zubiritik gatoz, konplexurik gabe, garen azarro eta euskararen alde. La Violeta! Ahora. Aurrera eta atzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean. Puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kasaltzen hasten dira, euren biagoa zenean. Ausardiaren egoak astindu zegan, haizeak lastantzen nau orain. Aldetara begira, sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kolore berriak irekiko ditugu batera ateak, margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuine derrenak, irekiko ditugu batera ateak, oi hartzunak ekarri ditza erantzunak, taukera berriak. Margot
aplausu! Gora Zubiri Euskalduna! Gora Eguesibar Euskalduna! Me cago. Hauek diane lagunak, bai edo ez? Ah, bale. Imaginatzen duzu orain esaten dutela esetz? Laguna gara, ez da? Egin dezakegu jolas bat, jake laguna garen? Bale, begira. Jolas bat. Heldu eskuetatik. Heldu danako eskuetatik. Bai. Eta pasako duzue aroa, baina eskuak askatu gabe. Hartu. Eta eskuak askatu gabe, pasako dugu, ni bitartean, aquí, publicidad. A ver, nola pasatzen den? A ver, nola pasatzen den? Maravilla. Denok dakigun bezala, hauei gutxi tokatu zaie pasatzea arotik. Bale, aurrak dira, txikiak dira. Baina arotik askotan pasatu garenok begira zer egingo genuken, heldu eskuetatik. Pasa azkena. Arotik askotan pasatu bagala. Bakigu pasatzen beste modu batez. Eta pixka terrezago jartzen diogu gure buruari. Txalo! Bueno, orain, eskerrik asko etortzeagatik eta joateagatik. Txalo bera batzuentzat! Raúl! Aizue, pentsatzen ari naiz? Ni bakat dire grazia, igual datorren urterako igual nik ere egin dezaket zerbait, ez? De movida hauetako, o pizkateldua ikusten duzue honetarako. A ber, gerontofobiarik ez, favorez. Ikusten duzue ongi? A ber, adibidez, egin dezaketa, igual Raúlek jartzen dit, rollo, esto lo de... Bira. Bueno, lehenengoan etzaitatera, baina bigarren igual bai, bale? Bira. Bira. Datorren urterako, Adriana, ni nere burua aurkeztuko dute honean. Bira. Hop! Barkatu? Barakatu? Bira ze magia. Oye, ematen du magia, o A ver. Seguro ez ez? Txika, tamien zuek ere... Bale, batekin. Eta orduan publikoak esan behar du, beste, ba? Bale. Venga, bale. Nahi baduzuen? Txabal, ateratzen bazait? Ez dut inoiz probatu, ateratzen bazait? Txalo zaparrada ez urrengoa. Datorren urtean ni ez nator aurkeztera, ni heldu naiz ikuskizunak itera, mobidak, ja beraz. Zer diozue? Matxo maitia, zango zen fantasia bat, egia zango izuet. Ez aita aterako segurazki, baina txika, saiatzea da importantena, ezta? Hori da. Ze importantena da irabaztea, ez. Importantea ongi pasatzea da. Thank you very much. Eskerrik asko, orain daukat hemen txuleta, ze bai, heldua naiz. Emakume helduak bezala hemen jartzi ditut gauzak. Haie jartzi dute kartera eta ni gidoia.
Zer? Azaltzati bat da. Azaltzati bat. Ez. A ber, ja. Ileak ditut, bai. Baina mezu bat zuentzat, zuen seme alabentzat ez bitarrak eta dakazuen guztia etxean, esan behar diezue, ez garela, ez feministagoak, ez femeninagoak, depilatzen bagara edo depilatzen ez bagara. Txalo bero ban diretzen. Gauzak ongi esaten direnean, esan nahi ozu. Bale, orduan, egon dira ja eskularrutxurikoak egon dira. Bale, orain heldu dira, menditik zuzenean ezin dute urtero txiste berdina egin. Bale, heldu dira hemendik. Hauek ez dute ez kotxerik hartu, ez txirrindularik, ez trenik. Zubirikoak nola etorriko ziren? Txirrindular, seguro. Zuek joan zareten noiz bai zubirira? Dana txirrindulariz beteta dago errepidea, dena txirrindularia. Pues hori, seguro hauek etorri direla txirrindulaz. Vale, orain heldu dira LH3, ai, abe dira txikitiko. Zer bat urte dute LH3? Bale, ez dira txikitiko. 8 bederatzi, ja hori adin bat da, Bale, zuekin, guztiokin, eskaba eskolatik LH3 maila, ez da? Ala ez da? O LH lau, nahi baduzue jarriko dizuet LH. Bale. Zoi nahi baduzue, esango dut zuek dakazuela 12 urte, nahi baduzue ere? Zenbat urte duzue? Eske dute bederatzi, ez dute 8, Bale, eske adin honetan urte bat gutxiago edo urte bat gehiago, asko da. Gero egingo duzu aldrebe zuek, baina bueno, da, listo, sin más. Zuekin, guztiokin, ez, kaba! Txalo bero bat! Neskamutiak, bihotz eta buru, abordatzera! Handiek ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara ez da zailena, mundu berri baten asmatzaileak, neskamutiak bihotz eta buru, euskal piratak gara gu. Garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara ez da zaudenak, mundu berri baten asmatzaileak, neskamutiak bihotz eta buru, euskal piratak gara gu. Jarri favorez, izan gaitezen profesionalak favorez.
Venga, jara batean. Agurtu behar dugu, pitxiz. Eingo dugu bi agur mota. Danak elkarrekin. Badugu tokia. Sartu gehiago. Eingo dugu denak batera. 1, 2, 3. Eta gero kanon. Ni hasi, eta gero aldrebez. Pa, domino bezala. Atera barzaigu. Maravilloso. Nola atera barzaigu? 1, 2, 3. No, A ber, da. Pa. Orain bai. 1, 2, 3. Orain bai. Txalo beroa! Kola eskaba, mendia eta eskola! Hortik! Ze piratak, Pentsatu dut, igual egingo dudala bestela, datorren urteari begira ja, rollo igual akrobaziak. Rollo igual, bakizu zer den akrobaziak, ezta? Rollo igual txiribuelta bat. Baina igual beharko dut koltsoneta, bale, Raúl? Koltsoneta, datorren urterako, lasai, gaur ez. Rollo igual, rueda lateral. Esku batekin. Bira. Rollo movida hauek. Rollo... Non dago beste hanka? Beste hanka? Etxean ez, zeni furgonetan ikusi dut bi? Etxean ez? Atzean! Bale. Listo, hemen. Inbiarko dut suabitu? Igual denak bater, igual esaten badia zuen. 1, 2, 3, rollo danak. Ez antolatu zuen burua zuen kabuz. Zuen zarete nire txontxogiloak. Nik uste dut arazoa dela mar dugula suabeago. Rollo. 1, 2, 3. A ver. Suavecito, hori da. Maravilla. Pues, ez dizut nik esaten ezetze. Ez dizut nik esaten igual ez duana datorren urtean egingo ikuskizun bat eta aurkezteko hau Adrianak. Ea ez esan dut naita, nimanekien. Ea gogoratzen zuen bere izena. Ze uste duzue. Ez dakizkidela hemengo guztien izenak, ozer, Jose, Eukene, Mirentxu, Joseba, Felipe Antonio, bueno, quiero decir, zautze ditu dala guztia. Nork? Aiur, adibidez dago hortik. Ez? Ongi esaten nahi naiz, Aiur? Aiur, hor zaude? Maravilla. Aiur, hor zaude? Non dago Aiur? Bale, euskaraz si esaten da bai. Aiur.
Osea, ni ez naiz millennial, o zeta, baina gutxi falta zaite. Etxoin. Bale, pues badatoz azkenak. Nondik? Estatu Batuetatik. They come from San Francisco. They come from San Francisco. Thank you very much to far come West make welcome to Euskal Herria. Welcome San Francisco people from you come in espero igual Egaskin in Egaskin. You come in Egaskin or like another siglo mendeak in barco. In itxas. No, ya está listo. ¿Está? ¿Presaudete? ¿Presaudete? Hemen da movida, Non dago akordiona? Akordiolaria? Vale, maravilla. Orain ilun. Orain ilun. Welcome, Welcome. No, speak is go to. Baten dira euskaltegira San Francisco, Euskaldunak dira, bere bakite euskara. Vale, pero San Franciscotik datoz, a ver ze adina. Adina galdetzea ez da importantea, baina hemen jartzen badu. LH lau zenbat urte? 10. Bueno, ya badadin bat. Hasiko zaie berehala ja motxila geisten berehala. Vale. Itzali bar dugu argia, rollo erabat. Raúl. Rollo erabat. Dilasi porque ni bakiti biltzen ilintasunean. Katu bat bezala. Zuekin, guztiokin, San Francisco Eskola!
Badakizue hau bakarrik ez dutela lortzen, ezta? Norbaitek laguntzen diela, eta gaur bakizue zer. Ikustu eta aterarazi behar dugula, ezta? Irakaslea, zuzendaria, musika irakaslea... Txalo bero bat! Zer usten zuen, Zu gabe ez dira ezer, eta zu haiek gabe ez da ere. Egia dala ez. Bale, saiatuko gara kanon bat egiten, aberat geisten garen zuek zatela indantzariak. Pa, ea ongi ateratzen zen. Noiz bait urteren batean ongi aterako da hau. Zuekin saiatu behar duzu urtean zehar eta datorren urtean berrio zuek etorri. Bale, aberateratzen zaigun. Pa, eta gero, venga, bat, 2, 3. Txalo bero bat, eskerrik asko, thank you very much, ikusten duzuen bezala, zer rubioak diren batzu. Ameriketatik etortzea, thank you very much. Thank you very much eta barkatu. Eskerrik asko, txalo bero bat. Eta orain, egin behar dut nik, esan behar diot jende honi ja hau bukatu dela. Eta hori normalean egiten da ja zuek kanpoan zaudetenean. Orduan, egingo dugu, total, zergatik ez. Beste txalo bero bat, agurtu eta bazoazte, jarraian. Bale, nahi duzu, ensaiatu edo egiten dugu zuzenean. Marabila. Venga, 1, 2, 3. Eta... Bueno, ba, a ber, porque zuek gabe hauek ere ez ziren ezer izango, baina hauek gabe zuek ere ez zineten gauza bere izango ere. Bale? Osa, gurasoak esaten dut, anaiarrebak, azkenean denok egiten dugu zerbait, ez da mundu honetan. Onerako edo txarrerako, denok egiten dugu zerbait. Txalo bero bat, Raúl eta Urkiri, txalo bero bat! Eskoletako irakasle hoiei, roiatzen direla pila bat, hau atera alizateko. Eta, txalo bero bat sortzeni, eta bere izenean, Andre Adrianari. Txalo bero bat. Adriana. Andrea. Entzuten da? Bai. Bueno, eta txalo bero bat zuei, gaur ere gurekin egoteagatik. Bueno, txalo. Bueno, hori, mil esker Euskal Eskola Publikoaren aldeko jaitxo honetan parte hartzeagatik. Guztiok gara sortzen, bai, familiak, ikasleak, irakasleak, Pantxika, ni, bai? Orduan, bueno, eskerrik asko. Gaur ere bai, aldarrikatu nahi dugu, Euskara beti gehituko duela, bai? Dereduan matrikulatzean, ba, opari bat egiten diezula zure seme alabei, bai? Etorkizuneko oparia. Orduan, bueno, hau pazuek, eredu hau aukeratzeagatik, begiratzen zaituzu, eske ez ditut ikusten. Aiak, eske olako dira hauek. Eta, bueno, gogorazei... Publikoa imaginatu behar du. Bai, imaginatzen dut hemen badagoela jendea. Orain, bale, orain... Berak behar du, berak ikusi behar ditu, pues jarri ez du jendea. Bale, jazta. Orain badakit nori ari naizen. Hori da, beteta. Holaxe, sortzen tombola burutuko dugu orain plazan, bai, tiketak erosi dituzue. 100 opari baino gehiago daude, orduan joan plazara orain, gaur bakarrik hartu daitezke opariak. Eta, bueno, bi bazuek, haupa Pantxika, eskerrik asko. Eta San Ferminetako tombolan, baina opari gehiago eta pila bat. Dirua toki hobeago batera joango da, bale? Tombola, de tombol, erosi, bai, ¿cómo se dice? Bai, sí, pero bai también bai, o sea, quiero decir, erosi, comprar, erosi. Vale, ¿vale? eskerrik asko.